pelikularen lehendabiziko asmoa zen dokumental bat egitea. Kruzero batetan kokatutako dokumental bat oso observazionala, oso alik eta objektiboena behintzat. Baina kruzerora jun eta kruzeroan filmatzen hasi orduko ideia ezberdinak hasi zitzaizkidan etortzen, ez? Gehien bat ikuste izan zela, gabetan ateratzen ginenean, hori ez, kubiertara edo, eta ikusten genunean, zela nik kristo azaltzen lan, ez? Dena utxutxu zegoela, eta hark ba, barku fantasma bat erantzen zuela, ez? Orduan, Maideri komentatu nion, hori ba, joa zaitez, hemen dik gora eta bera, ba, pasotxo batzuk egiten, da nik grabatuko dut, ba, berez dira estetiko egiten, gustatzen zitzaigarako, eta politia behatzen zelako, eta hortik aurrera hasi zen, ba, mamua edo vampiro, ez, barku batean, ba, bizi den vampiro baten ala moduko ba, ideia bat, eta hortik aurrera, ba, pelikula bere kabuz sortzen joan da, ez, historiak agertzen joan dira, gauzak irakurri eta dokumentazioa bilatzen nuen einean, eta gauzak topatu enean, ba, hori, ba, gauza berriak filmatzen dituen edo ideia berriak etortzen zian, normal. Ba, gauza batek bestera eramaten zituen, ez. Eta, bueno, ba, horrela azaldu zen Nosferatu Murnauren gana eraman gintuen, Murnauren bizitza eta lana ba, ikertzerakoan ere, ba, beste gauz berri batzuk eta azaldu ziren. Gauza bera Bram Stokerrekin, da Dracula novelarekin, Bram Stokerren Dracula irakurtzerakoan, ba, liburu baten irakurri nuen, haren emaztearen izena, ba, ez dakit zergatik jarraitu nuen haren emaztearen ideia, edo haren emaztea nortzen ikertzen, eta bat batean bakizto pertsonaia topatu nuen, da orduan, esker pelikula bere kabuz egiten. Nik azteko ez dut sekula pentsatu film labur bat egitetik, film luze bat egitera salto bat ematen denik. Izan diteke salto bat aurrera, izan diteke salto bat atzera, ezkerrera eskubira. Berez formatua da ezberdina, edo iraupena da ezberdina, baina ez lanaren kalitateak, ez iradokitzen duenak ez du zergatik salto bat izan behar. Eta nik zentzu horretan pelikula honekin, iraupenez edo, ba, azkenean, irugaita zazpin dituko pelikula batean geratu da, baina momentu jakin batean nuen 78ko montaje bat, momentu jakin batean nuen 51 minutuko montaje bat, eta azkenean ba, geratu den moduan, ba, pelikulak nire ustez, iraupen hori behar zuelako. Baina ez daukat sentsazio hori, ez? Berez, ez dakit, lan egiteko modua lantalde aldetik izan da oso lantalde txikiekin, oso modu, ez dakit, artesanalean edo egindako pelikula bat da, nik egin ditut film laburrak modu industrialago batean eta lantalde handiagoekin. Eta gero bestetik, pelikula honek zerbait izan batu da, igual laburmetraien, nik mintzat egin dituen laburmetraien espirituari edo jarraitu diola, oso modu askean egin dugula. Ez dugu, oza, nahi deguna egin dugu. Eta inork edo gure buruari ez dizkegu muga jarri gauzak egiterako orduan. Nik ez dut bizi halako salto baten moduan. Egia da, kanpotik igual ala ikusi daitekeela, ba, iraupenari begiratuta, ez? Eta egia da gero pelikulak ere ba, beste zirkuito bat egiten duela, orduan horrek ere markatzen du ba, pelikularen izaera, ba, beste toki batzuetan erakutsiko delako edo beste modu baten erakutsiko.